Gizarte guzti hau gizarte zerbitzuen galketan nabari da. Eta e, gizarte zerbitzuen privatizazioan eta murrizketetan nabari, nabari da. Arabako populazioa geroz eta zarragoa da. Eta e, gobernuak hau ez dauka e, kontutan. Ordun... Populazioa gerozta zarragoa da, anistazun funtzional handiagoa dago, eta honetarako ez dolako inungo planifikaziorik. Horregaitik, eh, azkenengo boladan mobilizazio nahikotxo burutzen ari dira. Adibide gezel, bezala agertu daiteke etxerik etxeko laguntzalean edo lanean ari diren eh, langileen errebindikazioa. Azkenengo boladan konzentrazioak egiten dabiltza. Guzti hau, haien lan eredua e, kontutan hartu dadin, desagertu ez dadin eta beraien lan baldintzak hobetu daitezen. Gero ere adibidez, e, gizarte zerbitzuen barne, e, lanesku sozialetako langilea edo gizarte lanesku utako langileak pasa e, pasaden abenduan, 2000 ko abenduan, E, greba egunak egin behar izan zituzten haien hitzarmena defendatzeko arabako foru aldundiak parte hartu nahi baizuen edo parte hartu zuen negozazioetan eta haiek ba mobilizazioekin ibiliziren kalean adibidez e, irugarren bat ere izan daiteke erresidentzien langileena erresidentziei e, gerosta murrizketa gehiago egiten zaie eta e haien e, lana ere murrizten doa baita baldintza lanak ere lan hauek oso feminizatuta daude e ¿Soldata Arracalá o zona variada? Eh, bueno, durante los tres, eh, casi tres años de legislatura que el Partido Nacionalista Vasco lleva en la diputación desde que el PP perdiera eh, el gobierno, eh, hemos observado que las políticas sociales no han cambiado en absolutamente nada. El ejemplo más claro de todo esto es eh, el desarrollo de las prestaciones económicas vinculadas al servicio, que conllevan una privatización encubierta del sistema de servicios sociales. ¿Qué son las prestaciones económicas vinculadas? al servicio. Son unos cheques que se entregan eh, a las personas que tienen reconocida una situación de dependencia para eh, acudir a una residencia privada porque no hay plazas en las públicas. Eh... ¿Por qué hay en Araba más de mil eh, prestaciones de este estilo? Porque la política claramente de la Diputación gira hacia la privatización de los servicios sociales. Solo por poner un ejemplo, eh, tanto en Vizcaya como en Guipúzcoa la cifra es mínima, a pesar de haber muchísima más población. Hablamos de que en Guipúzcoa superan apenas los, las 200 prestaciones y que en Vizcaya eh, son algo más de 300. ¿Esto qué viene a decir? Que el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista eh, apuestan claramente por la privatización. Que es supone todo esto para la atención de las personas, una atención en la cual no se tienen por qué respetar los radios mínimos, una atención en la cual la calidad no es lo importante, sino que entra en juego el negocio privado. Eh, por todo ello, desde la Plataforma de Derechos Sociales, lo que le pedimos a la Diputación es una planificación correcta y que eh, plantee eh, de una vez eh, la creación de mil plazas públicas, que son las que debería haber en vez de este tipo de prestaciones. Desde la Plataforma de Derechos Sociales reclamamos el cumplimiento de la Ley de, promocio, de Promoción de la Autonomía Personal y Atención a las Personas en Situación de Dependencia. Eh, tenemos que poder decidir eh, cómo, dónde y con quién vivir. Hoy la política de la Diputación no nos lo permite. Eh, llevamos muchos años eh, exigiendo el, la, el derecho a una vida independiente y para ello es fundamental contar con la figura de la asistencia personal. Eh, la ley lo contempla, pero en el desarrollo de la misma, en Álava, la cuantía máxima de la prestación es 798 euros mensuales. Así es imposible contratar... Eh, pagar un sueldo y una seguridad social, lo cual nos aboca a aceptar alternativas como puede ser la residencialización o centros de día o cuidados en el entorno familiar. No tenemos posibilidad de elegir. Eh, una comunidad como la valenciana eh, contempla una prestación de asistencia personal cuya cuantía es de 1.500 euros. ¿Cómo se puede presumir en Álava de una calidad de servicios sociales cuando allí la, la cuantía eh, duplica a la que existe hoy en, en Álava? Eh, queremos, mm, exigimos el derecho a una vida independiente y autónoma y nada para nosotros y nosotras sin nosotros y nosotras. Premiazkoa da aldundiaren gizarte politiketan aldaketa bat, non servizio sozialen erabiltzaileen aukera askatasuna lehesten den, lehesten den. Eta dibertsitate funtzionala duten pertsonak baita beste erabiltzeak ere gizartean independiente baten bizitzea ahalbidatzea sustatzen den. Ezinbestekoa da laguntza pertsonalerako prestazio ekonomikaren zenbatekoen igoera koberturen igoera eta arabako etxeko laguntzako pertsonen beharretarako egokitzapena ego beharrezko baliabideekin. Beharrezkoa da dagoeneko existitzen den, den gizarte harretarako zare publikoaren indartzea eta kalitatezko zerbitzu sozialen zare bat garatzea. Non arabako aldundiak bere ardura eta erantzukizuna bermatu behar duen azpikontrataturiko zerbitzuetan hobekuntzak emateko. Besteren artean, azpikontrataturiko eta funtzio publikoko langileen lanbaldintzen homologazioaren oaren egin ez. Esandako dako augustia egiteko beste politika fiskala bultzatu behar da. Benetan progresiboa, non gehien daukana gehiago ordaintzen duen, iruzur fiskala gogor zigortzen duen politikak, zerbitzu sozial duinak bultzatzen duen politikak. Horregatik, datorren astean, asteazkenean, martxoako eita bat, dei egiten diego arabako herritarrei, mobilizatu daitezen eta parte dezaten, arratsaldeko saspietan, Andre Marisuriaren plazatik ateako den manifestazioan. Diputazioan, ez izan zopo.